Kaixo, Lentzero. Eskatu daiteke lehenagoko bizitzara bueltatzea? Gehiago gustatzen zitzaidan. Atzo lagun batek ezagosten ezingo zariela etorri herri batetik bestera ezin garelako pase. Irakasleak izan zigun, bilatuko duzuela modua etortzeko. Horrek asko postu ninduen, urte arraro hau, behintzat pozik bukatuko dugulako. Kaixo bikote, helduko zarete gure etxera Lentzero eta Mari Domingi? Nola ez gara joango zuen etxetara? Begira ze daukagun hemen dana prest daukagu eta, Beitu Lentzero, Hemen dago. ona hemen nire musukoa. Musukoa! Badakizu zelan jartzen den? Nola ez, musukoa! Izkutaketan jolasteko. Ez, Lentzero, sudurra eta hau astaltzeko da, bai. Zuen etxeetan lasai eta segurtasun oso zibiltzeko da, Txintxo! Ea zer gehiago daukagun hemen. Metroa! Zertarako da? Ba, distantziak neurtzeko, Lentzero. Hau, distantzia hau. Ez. Segurtasun distantziak. Metro Urrunago, mesedez. Oso ondo. Eskola. Beitu, desinfektantea. Eta nik desinfektatuko dut Mari Domingi eta Mari Domingi. Eta opari guztiak, banan desinfektatu ditugu. Eskerrak galtzagorriei, ez da, Lentzero? Eta hemen dago gela. Eskuak garbitzeko gela. Eta Holan. Ota, eta gero, eta loditxua bai, eta Bai, horrela segurtasun oso zibiliko gara zeuen etxeetan, zuek egon lasai. aurten inoiz baino gogotxoago gaude, zuek ikusteko. Agur, maite. Mari Domingi. Gurera.